Bueno, espazio aurrezkuntzan. Zer esan honi buruz? Bueno, ba, hemen agertuko diela hainbat ariketa, eta ariketa horrek hasi, bueno, adibideak edo, ziur nau, zuek lantzen duzuela espazioa oso oso ondo. Ziur nau. Eta ziur nau baita be hemen agertzen diren gauza baina askoz begiago egiten duzu zela. Baina bueno. Hasiko gara pixkat kurrikulunean ipintzen duena gogoratzen, bai? Lehen zikloa eta bigarren zikloa. Ena bape ona irakurtzen, bale? Altuan saiatuko naiz, nahiko ez konfunditzi askotan, bai? Piztaki dislexia puntu bat edo dekoten. Ohiko lekuetan orientatzea eta espazio nozio batzuk hitzez adieraztea, aurra bera eta edo gauzak non dauden azaltzea. Hori da egin behar dana, bai? Orduan, orientatzeko espazioan eta adierazta apurba gauzak non dauzen ahoz, ez da? Bale, bigarren zikloa, norberak eta objektuak espazioan duten kokapena, posizio erlatiboa. Inguruneko elementuen forma lauak eta hiru dimentsiotakoak identifikatzea, oinarrizko gorputz geometriko batzuk esploratu. Topologia kontzeptu oinarrizkoak jakita, irekita, itxia, barruan, kanpoan, gertu, urrun eta leku batetik bestera joatea ematen zaizkion jarraibideen arabera. Bale. Hauxe da, bai? Nik orain azalduko dutena die geixen bat gorputza kokatzeko espazioan, bai? Hizkuntza berau be momentu horietan ere landu aldugu. Batez be, Brunnerrek esaten dabeen moduan, bizi adierazi egin aldabe bizi izan duten hori, ordan ba, hor hizkuntza ikastengoaz apur bat, edo vokabulario matematikoa azkenian, bai? Distantziak, leku aldaketa eta espezio ordenaketa. Bale, ez noia dana irakurtzen dokumentu aukiko duzue, bestela bideo oso sakona egingo da, bai? Baina, bueno, tamaino eta pisu desberdinetako objektuak puntu batetik bestera garraiatzea, objektu desberdinak jaurti eta ikusi zein heltzen den urrunago, bale? Dokumentu hau eukiko dozue, baina dia, distantziak, leku aldaketa eta espazio ordenaketa, bai? Bueno, hau da adibidetxo bat, bai? Soka batekin, espazioa ju mantentzen, bi umeen artean aurreruntza, bai? Bueno. Kontzeptu espazialen kontzeptualizazioa. Kartoizko kaxa batzuekin tren batera ikumeak barruan sartu eta irten daitezen, bai, norberaren gorputzarekin beti, bai, aurrak kartoizko koixetan sartu eta objetuak ere, behin gorputzarekin landuta gero, objetuekin egin aldugu, bai, auki batzuekin bide batekin eta oinez goitik eta azpitik ibili, horre guztisek, bai. Hau da, bizitzea eta barneratzeko berbalizetzen badute asko hobeto, galdek eta pentsatu behar duzue zuek asko, bai. Lerroan ibiltzen saiatuko gara, aurrekoarekiko distantzia mantenduz, bai, distantziak leku aldaketa eta espazio ordenaketa. Bale. Kontzeptu espazialak. Sorbaldatik hileran, aurrera atzera albo, sujetu desberdina lurrean jarri sorbaldatik oztopak gainditu behar dituzte, pelota bat uztailaren barruan, kanpoan edo inguruan bota behar dute, lekuan geldi pelota pasatu beharko dute albora aurrera atzera, bai, hone gauza guztia suposatzen dut, superrondo egiten duzu bezala psikomotrizitate gelan. Bale, eta gero hemen agertzen da nik uste dutena ikasi hartu dutena edo sarrera bat egin aldotzaguna, bai? Eta beste bideoan ikusiko duzuena. Lerro zuzena eta kurbatua, lerro ireki eta itxia, lerro paraleloak eta esparaleloak, irudilauak, gorputz geometrikoak, andengelua, perimetroa, azalera eta volumena. Pillo bada, beraz urrengo bideoetan ez dut ez volumena, ez azalera, ez perimetroa, ez angelua sartu, bale? Baina, bai da egisa, sarrera bat egin aldala honen inguruan. Eta, bueno, hor geratuko naiz, bale? Foroetan eta hitz egingo dugu horri buruz.